Bideo honetan ikusiko dugu nola sinkronizatu Classroom bat edukarekin. Vale? Nola binkulatu sortua dugun Classroom bat gure edukarekin. Lehendabizi ikusiko dugu zer egin behar duten ikastetxeko kudeatzaileek horrek funtzionatzeko. Vale? Kudeatzaile izanta, ikastetxeko norbaitek, kudeatzaileak, joan beharko luke, kudeaketa akademikoa, konfiguratu, eta hemen azpikaldean konfigurazioak. Vale. Behin hemen sartuta, kanpoko sistemetan, hemen klikatu egon beharko luke Classrooma erabiltzeko aukera ematen dugula. Vale? Bertzela irakasle bezala ezingo genuke hori egin. Beraz, kudeatzaileak hau klikatu eduki beharko luke. Eta, komenigarria izango litzateke baita ere, zaintzak eta ordezkapenetan, hau ere klikatua edukitzea. Honek erraten duena da, ordezkatutako irakasleak ere, Classroom hori erabiltzeko aukera izango duela. Hau da, ni baten naiz zaintza bat egitera, eta irakasle horrek bere zeregina binkulatua baldin badu Classroomen, nik ere erabili ahal izatea. Vale? Orduan, kudeatzaileek hau egina dutelikan, guan ja, sartu naiz irakasle bezala, eta ikusiko dugu nola binkulatu. Vale? Irakaslearen koadernora joan, horla, eta hemen hartu beharko genuke, nik hartuko dut matematika 6. mailan, eta hemen, xuriz agertzen da, baina hemen agertzen direnak dire 6. mailako, 6.ako ikasleak. Vale? Orduan hemen eskuinan duguna da Classroom ikurra, klikatzen dugu eta gehituko diogu, binkulatuko dugu Classroom bat edukarekin. Kasu honetan hartuko dut matematika 6. 24, eta erranen diot gordetzeko. Sinkronizatzen hasten da, eta hemen, ikusten duzuen bezala, goian, ikusten da, berdez, klikatuak daudela, erran nahi du, Classroom horretan ja gonbidapena onartu dutela ikasle hauek. Classroom horretan daudela. Edozein momentuan, nahi baldin badugu, ikasle bat ez badago binkulatu edo ez badago Classroomen, ez badu onartu edo berria aletzen zaigula, hemendikan ere egin dezakegu. Classroom, ikasleak gehitu, eta hemen agertuko zaigu lehiotxo hau. Vale? Kasu honetan denek onartua dutenez, ez dago inor, baina hemen demagun ikasle baten izen agertzen dela, ikaslearen izenean klikatu eta onartzen aldugu. Vale? Classroom binkulatzea edukarekin, aurreko ikasturtean jarri zen zerbait da, eta batzutan akatsak ematen alditu. Vale? Horretan ari dire lanean. Baina bideo honetan ikusi duguna da, nola binkulatzen aldugun gure Classroom bat edukarekin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.